lehenengo gaztuzeko kategoriaketaren sari banaketarekin hartuko gara, bai? Bueno, jakinen zutela, 3 kategoria zeudela, urtero bezala, 10 urte bitarteko kategoria, 13-15koa eta 16-20. Kasu honetan, 16-20 urte bitarteko kategoria utzi gelditu da, eta horren bitartez, azken finean egin dugu kategoria bakoitzeko bigarren sari bat eman, bai? Eta, hori dela eta, Petri gure zinegotzia etorri da, eta departamentua, Hilari Gano, bai? Orduan hasiko gara, sariak banatzen. 10-12 urte bitarteko kategorian, lehenengo saria, Aitor Zaderia, Raposorentzat. Txalo bero bat! Eta bigarren saria beste mutil batentzat. Koldo Ormaetxea, Amiamarentzat. Txalo bero bat! Eta 13 urte bitarteko kategorian, lehenengo saria izango da, Usue, Mikel Arena musikarentzat. Eta bigarren sarian, kasu honetan, Gorka Nobillorentzat. Gorka,